Beasaingo Bilduk egindako proposamen baten ondorioz, Beasaingo kultur sorkuntza laguntzeko 15.000 euroko diru-lerro bat sartu zen 2021 bateko aurrekontuetan. Diru laguntza hauen oinarriak ondo zehazteko, herriko kultur eragile ezberdinekin hainbat bilera egin ditugu Bilduko ordezkariok. Harreman hauetan bildutako ekarpenekin gure proposamena aurkeztu genion udal gobernuari. Horrela, Bilduk eskatuta, mahai politiko eta tekniko bat sortu zen udalean laguntzen oinarriak eta helburuak adosteko. Jarduera hauek izango dira diruz lagunduko direnak. Sorkuntza eszenikoa, obra bisualak eta plastikoak sortzea, ikusentzunezko lanak sortzea, musika eta soinu konposizioa, ekintzailetza edo ikerkuntza proiektuak, haur eta nerabe literatura helburu duten proiektuak eta poesia. Laguntza hauen xedea, hauen eskaera eta kontzezioa arautu eta eragile ezberdinek sortuko dituzten kultur proiektuak diruz laguntzea da. Urriko osoko bilkuran onartu diru laguntza hauen oinarriak. Kultura bizirik.